Xabierrek eskuetan 82an irabazitako txapelketako argazkia dauka. Bai. Eta niretzat ohore handi bat da zuri txapel eder unen eskaintzia. Bi urte lehenago txapeldun izan da zengo zan? 80an, Bai. ni txapeldun, da Jonen Beita txapeldun orde. Zer gogoratzen duzu une hartaz? Desenpatea jokoteko dabe. Jonen Beitak eta Xabier Amurizak esan ebenean, hau irabazita dago. Hori izan, entzun gura genduna. Gero, txapela jakina. Txapela jokoan zegoen, hori importantea esan, baina momentu hori ikaragarria izan zen. Aurrerako gozak eta orain datorrela. Nik txapelketako gazteen anintzen, txapelketa guztian, finalera heltzea zen, garaipen bat, nintzate irabazle sentitzen nintzen. Kartzelako gaia aita izan zen, ustez okerrezpanago, 3 bertso 10 nagusian kantatzeko, ezta? Atuan azten zara pentsetan, nondik hartuko jo nik, edo zer egingo dut, eta nire buruan, gai hori etorri zanean, nik aita kartzelan nengoela hilda zegoen, eta orduan, neoan pentsau egin, aita benetako ari, ze pentsenoan kartzelan sartzen manok eta hor, emozio larri eta sentimentu hor galdu ingo nok, edo ez da hor. Orduan, gero, abadea izanik, aita jainkoa, hortik enok hasiko barriro. Gero, aita neu izateko modua edo etorkizunean, baina aurrean egoan, neure andragaia, aurrean egoan, da haren amabe baita, pentsenoan, hortik sartzen manok, hemen laberintu baiatok, da azkenean, harin erabai hor, da azkenean, akordioetan hausi hemen biziri balego, gero aita benetako haitik. Aita izena kanta beharrak jarri dit bihotza bero aukera ederra izango zenik ez nuen hemen espero preso nengoen Zamoran eta han gelditu ia ero joan nintzen ta bertan nengola aita hil zitzaidan gero nahiago nuke edo zer baino hemen bizirik balego hemen bizirik balego. Txapela niretzat izan zen, baina izan zen bikote moduan. Orduan alde batera bertsolaritzaren tradizioan bizkaitar batek irabaztea sekula esan pasau, eta sekula burutik bertsozalei da batez Gipuzkoan pasau etxaken egingo. Baina txapela Bizkaia etortea eta bigarrenabe Bizkaia etortea hori ondino buru gitxiagotan sartzen zen. Txapeldun Xabier Amuritza dugu. Gero gertau zen, etxerantzean, honek hemen gelditu zirela faltzen kuadria handiagoa, eta gu lau ginen, ama ginerreba, arantzaren ama, arantzaren aizta, eta neu. Gento zen, da amintxe afariko potxu baten, da honek topo kuadria handian da, zue hemen da, amintxe danok eta izugarrizko posa eta ospakizuna eta euforia handia hemen, agina. Egun hori, benetan posgarria izan zen biontzat, baina usteot zure gero zure aitega ginarrioa izango zanak sekulako disgustoa hartu gala, ezta?
Orduan telebistarik ez zegoen, da irrati batetik edo arratetik edo ez da inundik entzuten. Da orduan, hau kartzelako terminologia eta kartzelako gaia eta hori ongo zan behar bada, baina esan ezagutzen. Halako batean entzuten dugu, orain, Xabier Amoriza kartzelara eramango dute. Maldezino botakoan, sana babitxe izate banare, sarri, sana babitxean Ameriketan ibili jartzen, sana babitxe, horrek esan du untxibe zozar. Da, hartu ben amorruaz, ohera joan zen, benetan pentseuan, kartzelara eta atxilotute joan nintzela. Ni txapela, berari botateko asmoa neukan, da alego ginen etxera eta dana hilun, eta txakurren zaunka eta gura ike goien da. Logela zabaldute, zepa zeude eta botan utzun orantxe txapela eta hemen dego zu ez da, kartzela eruan. Baina, orduan esplike gontzan zalean zan kontue, baina benetan sinestutekoan kartzela eruan dinuela. Orduan esan zendula, euskera batuan egin zendula zure bertso saioa, hori zalako bidea. Nik Euskal Herriko txapelketetan beti Euskal Herrikoa bada batuan egin dut. Bizkaitik kanpora, nik ganera, orduan batuaren aldeko apustu bat bagenduen. Une honetan ez dago errez, hemen jartzea oso azerrez. 82an barriro irabazi zendun, baina hor kritika gehiago izan zen. Lehenengoa beti da, lehenengoa, eta orduan, lehenengoaren ostean, nik itxaroten eneban erreazio bat izan zen, aldekoak asko, baina kontrakoa bai. Horren beharrez, untzi bat hor daukat aurrez, lehenengoa zinaiz negarrez, ta azkenean didarrez, nora zoazte hemen utzita, nora zuen giza legez. Horista bertzolaria hori liburu bat da, orduan zarre egin behar dut. Txapeleria hasi baino gehiago, zarre egin behar dut bertzolaria banazela erakusteko, eta horrek min apur bat ekarri ustan, sektore handi bateken onartu gura, eta sektore kultua, batez bez. Biotz apurrik hor baldin bada, salbatu otoi mesedez, salbatu otoi mesedez. Xabier, Sotana eta Guzti bertzotan ikusita zagoz, ala ez? Ikusi neban, entzun neban, baina ez aurrez aurreko hori ez dut izan. Ni Sotana eta Guzti hain bazaio, Bizkaian bakarrik, baina hori zen txokantea. Sotana eta Guzti ni meza emoten ikusi ninduena, behar bada gero plazan ikusten ninduen. Da gogoratzen daz, kanalen hartan, da nahiko une tensoa zen, ze meza barri bazan, artean abade frankista bat zegoen, da bandera espainola pulpituan zegoen, da ni Sotana eta Guzti, da Muniategi eta biok oholtzara igun genduenean, Andra kuadriletxua zegoen inguruan, zain zer izango tezan, da ni eskaileretan goran ninduala, entzuna, mesideko barrirola. Zanoan, Andra batek eta zanotzen. Ia inor jakingo ez dagoena da, Ameriketan ibilitakoa zarela bertzotan. Nikotxea izeneko hiri baten 100. urte ospatzeratan joan ginen, espedizio handi bat, espedizio politiko, kulturala, orduan nik egiten eman euskaraz kantau, da gero, itzulpen bat egin. Da orduan, harri jasotzeli bat eroan genduen, da ni lantzean bertzua bota behar, da pesoa, Argentinako dirua, guz hartu ginenean, eguan honen bestean, da 10 egun egin da, 15 edo 20 edo debaluatu zen. Orduan, pesoa oso. Da nik alako bertzu batean, kantonean, begira, hor daukazu sistema on bat pesoa jasotzeko. Hori kanteu, hori esanik, dana gauzi egin. ¿Por qué ha bajado la gente la cabeza así? Es que aquí no se puede citar ni mencionar nada. Eneban uste pesoa itatzea horrenbesteko pixua izango zuenik, eta bai. Peso asko. Betika maitu dia, gaurkoz ire itza, eta nik ere zerbait gaur nahi nuke mintza, zer modutan bizi gaitu laun amoriza,
Launa moriza. Sekulolako sorpresarik, hau zelan ekarri ezen, nun topauzua mutilo bat. Jale meko arri jau. Pitxu pilo darrako txarrean gautuko, Ondo etorze. Da ganera ez uste neban kontu bat esan beharra daukat orain. Ze nire urrengo liburua izango da pertsonaia oneri buruz. Baina gauza interesantik asko bai, asko bai. Da orduan liburu. Eta dana benetakoak? Gehienak. Berak esan Orduan dago. bosturren bat bebai. Nik esan berdanakun egin esatezker eta gezurra zamarrakun gezurrak egoente. Mainukortan alako bururik, hemen mundu honetan gaur inun ez da honen buru klaserik ez da. Honen burutik urtetan errazoiek, hortizi bakarrik urtean lekia. Freso zaindu bitxoa burua, Bai. Angoixen, da, isi garrotxe da honlegu. Honek dekona do, plazara urtenaz batera ikusten dok, hemen kamarak eta zelan barraka ipini joan honek, hau plazara agertziaz batera, sai hori gardizia ingizak. Barre zanu. Orduan, barre zanu, Da hori, beronek bakarrik sortzen jo. Aizu domadorea, horren beste grazi, pailazo handia goik nik ez dut ikusi. Neri agintzen zabitz bastante itxuzi, biekin eiten ere nik ez dut ikazi. Titulua, esan egingo, ze propaganda pixkat egiten, egin hazin biko jo, baino? Tituluari harra jainko mendiko hartzaia. Ez, baina, jainko mendiko hartzaile mundu guztiziagi, baina, ipiniko jo, Mainukorta bertsonajea. Hori izango da, liburuen tituluen. Da, itzaurrien agertu eta hasiko nokolan, da, segurantza ederbizikoa zen, liburu bat egeo, gauz ederrak, batadok, beronek ez da bela irakurriko. Orduen tranke jainik. Da beste badok, beronek ezautzola, beronen lagun batei, markinar batei, bai, amoizaren bio liburu, bai. Da gainera, amoizak oin artean jaben liburu honen aixingoko. Horrekin segurantza bizekin, zelan etxua liburu hon bat egingo. Orain ere albotik hausen detentzuna, oso argia baidet biztata zentzuna, ez da edo zeinan kasgora irakurtzen duna. Mainukorta joaten danean, Mainukorta langoak joango dira. Ze Mainukorta langorik ez dago. Oin, Mainukortan kasuen ez da estilo bakarrik joango. Joango da, bertsonaje bat eta personaje bat. Orduan hori, ezelik egin mitegu. Kartzelatik urten, abadetza itxi eta lan bila hasi zen Xabier Amuritza eta lehenengo lanetariko bat egin egunkarian izan zen. Jose Felix Azurmendi oraindik ezen zuzendari, gero urte batzutan zuzendari izan zen. Bueno, ze lan gogoratzen dituzue urte haiek? Nik azteko eginen bertako lana baino lehenago eginen sorrera. Ze egin sortzeko proiektu bat izan zen, urte bat baino gehiago. Diruaren bila ibiliko zinen. Diruaren bila, proiektua zabaltzen. Zu Hernanin egote zinen eta Xabier zu Bilbon. Hemen, bai, Bilbon etortzen dizen. Kazetari moduan hasi zinen, danetarik eginez, baina nik uste benetan ezagun semaforo gorria zutabea haitik egin zinela, bai, euskaraz ekien behar zan, da proposatu eusten da kazetari zeitik ez, baina nik kazetari nik ez du sekula egin da. Eingo, horra hasi zen, badako semaforo gorriaren zer, ez semaforo gorriaren izenagaz, baina zutabetxu batzuk eta, baina. Nondik edo nori burratiako izen hori? Hori neurea. Da hori izan zen gainera, oso izen pentsatua, kontzientea, urbanoa, semaforo gorriaren kolore aldatzeak, irudi urbano bat. Gero egin eusten horako logo antzeko bat edo marrazkitzu bat, semaforoaren marrazkitzu bat, eta jentea ni hasi baten az lehenengo eta Ezen izan kolaborazio bakarra, ez da zutabe bakarra, gero zu beste batzuk ere izan dira. Bai, nire kolaborazio nausiak hori, da baita Arrano Betza luzeagoa zen. Bere esituaren esplikazioa zuzena izan zela,
oso herrikoia zela, pertsona kultoa, baina oso herrikoia. Eta gero oso ondo kokatuta Bizkaian eta Gipuzkoan eta Nafarroan eta edo non. Osea, bere oso errez pasatzen zen, Oiartzunera bestea joaten zenean, ni esaten duen hau gure zornotzarra hau nondik nora horrela. Osea, herrikoia eta oso kultoa. Eta egin desagertzea zelan bizitzen zen duen. Hori gogorra izan zen da oso gogorra. Izan zen kolpe bat, aizkorakada bat, ikaragarria. Bai. Jente guztia, eskegita jente guztia, zigortuta zuzendari bestea. Jo, lurperatuta ez, baina erdi bat, iaia, holan gelditu nintzen, animoz, gogoz eta, baina aurrera egin behar zen. Oin, animua, niretzat orduan, joño, egin eben txikizio egin eben, eta biamonean, zena, biamonean... Euskadi Informazioa. Euskadi Informazioa. Bai. 8 horri alde do lau, hemen gagoz atzera. Jo, hori izan zen, hau da miraria. Politikan be, buru belarri sartuta ibili zinen sasoi horretan. Buru belarri gehiago. Burua baina bat ematen ibili bideban, baina bai, onartu neban, baina... Zinegozi izan zara... Zuzen gibe, bai, lehenengo legealdian, bai, Zorrontzako sarrenda buru joan itzen, da gero gertatu zen, gero junteroa eman itzen Bizkaitik, da gero legebiltzarrean be Gasteizen, dan be urte bido, 3 edo, bai. Nik politikan ibilinaz, neure gara, eta neure egiten ebana, aportatuz eta hori bai. Baina politikako lan direktuan, ez da ganera, ez dut balio horretarako. Eta erregari Gernikan ongi etorri berezia Monsontza. Bai, mundu guztia segien zeo zer egingo genuena, inork segien zer egingo genuen, eta espektazio handia, da gu... Bildurra ere. Bildurra, bai, galanta, nik ez daugat ukatu beharrei. Orduan zuberte osan, pentsauta egon duen, erregia, berbetan azten danean, hasiko gara Euskadi gudaria kantatzen, eta ez dugu amaituko. Da gainera, neu nintzen esango erdi kantari bertzolari behar, neu nintzen entonatzeko eta neuk hasi behar neban. Hasiko nintzen, nik hartuko neban neure ustez, Eusko Gudaria, neu, baina ez, Eusko Gudaria, holan hartuko neban, ez. En nombre de Euskadi, bienvenidos a este pueblo que es el vuestro. Ongi etorri. Siempre había sentido el anhelo de que mi primera visita Erregea urdurik, Erregea, garaikotxea urdurik. Dana gurduri, jakina, dana gurduri. Dana gurduri, eta gu bilurtan, da erregea zer egitean, gestu bat egin, bera zuzendari egingo, balorez da. Gero arte, esan ez, alkarri, nahi guzti txago, gara jo. Inork ez dakit. Dana zepentzekoen, nik eneban pentsetan handik etxea joango ginenik. Orduan, erreginak Gernikara etorri ziren ez dakit zenbat urte, eta erreginak ona etorri, eta inok ez dago, ez egin behar,